Netzat garrantzitsua da, zergatik ni jaio nintzen baserrian, eta ni txikitatik hasi nintzen beti euskaraz, bai gurasoekin, bai atxonatamonekin. Gero urtiakin, han izan duzien urte batzuk nahiko zailak euskaraz hitz egiteko, ikastolan, ez zegoen euskara ematen, eta azkenean pixka bat galtzen duzu. Eta gero gainean hasi nintzen munduan zehar nire laganatikan etxetik kanpo denbo asko pasten, eta momentu batean erabaki bat hartu nuen, eta esan nuen, euskaraz nire ama hizkuntza da, eta behintzat saiatu behar dut ahal dutenek guztia erabiltzea, ez? Eta gero momentu hartan ere, diskurtsoa dena inglesaz zen, eta nire gurasoak ez dute, inglesaz ez da hitz bat ere egiten guan pentsatu nuen, gutxinez hitz batzuk euskaraz esaten beudek ulertzeko, ez da eskerrak emateko egin zuten guztiagatik. They don't speak a word of English. And please allow me to thank them in my native language. Aita, ama, mila esker egin duzuten guztiagatik, zoragarriak zarete, eta bilotzez maite zaituzte, mila esker. Bino baita ere egia da, badagoela jende euskalduna munduan zehar, izate baterako Australian, Japonen, toki batzutan eta harrituta gelditzen zea. Eta oso pozgarria izaten da norbaitek esaten duenean, kaixo, Jose Mari, eta hasitzen zea euskaraz egiten, eta pentsatzen duzu, itxetik ez dakizen 1000 kilometrora, eta euskaraz ari gara, eta hori netzat oso polita. Ni gaztetan etzen ziamurra euskaraz egitea. Hasitzen zinean euskaraz hitz egiten eta behitzen zizuten, nahiko arraro, ez? Nik uste dut azkeneko bolara honetan, behintzat 30 urtetik onara, gero erabiltzen dela. Badaude aukerak oraindik nahi baldin baduzuna euskaraz gehiago hitz egitea egin litekena. Eta hortan uste dut nahiko lan apuska badugula hori hobetzeko. Ez dakit kalean, dendetan, behintzat saiatu. Nik uste dut euskara erabiltzea gauza berezia eta polita dela. Ni nahi nuke hori Hondarribian azaldu, eta jende guztiakin euskaraz hitz egitea, ez? Eta erronka hori uste dut garrantzitsua dela. Oain azitzen nahi geha limixiko pasuak ematen, baina zeinek esaten duen mendikan 15-20 urtera ez gaudela denak euskaraz hitz egiten. Erronka hor dago, mahai guztitan, arlo guztitan, eta saiatu behar dugu alduguna egiten. Iduritzen zait, ideia oso ona. Neri gertatu nago askotan, ezagunekin hitza egiten dugu euskaraz, ez? Baina ez ezagunekin beti hasitzen geha askotan erdaraz hitz egiten, eta gero konturatzen zea berak badakila euskaraz eta ez dugula erabiltzen. Ni uste dut ideia oso ona dela, eta horrekin bultzatzen dugun euskara erabiltzea gehiago. Nik uste dut hori lortutzen baldin badugula, pauso handi bat eman dugula. Nire partetikan, saiatu behar dugu, ahal duguna egiten euskara gaientzeko eta gehiago erabiltzeko, eta euskaraldia uste dut dela tresna berezia eta polita, oseak aurten saiatu euskaraz egiten.